Muxuak, garaikurrak, eta bentsa dituzue. Etorkizun hurbileko dantzariak, Jon Gaztelumendi eta Garazi Lasa. Ondoren, dantzatu duten beste bikoteak ere, Oholtzara gonbidatu nahi ditugu eta Azpeitiatik etorri diren Unai Odriozola eta Maider Arrietari gonbita egingo diogu Oholtzara igo daitezen. Badatoz, hemen dira Azpeitiatik etorri diren Unai Odriozola eta Maider Arrieta. Txalo bero bat! Ez gera oso urrutira joango, izan ere errikide diren, Gorka Kerejeta eta Ania Irigoien gonbidatu nahi ditugu Oholtza gainera, eskailera gora datoz, hauek ere jaso bezate ondo merezitako txaloa. Eta azken bikoteari ongi etorri emango diogu, hauek ere azpeitiarrak, beraz, Betoz, Asier Ibarguren eta Garazi Gurrutxaga. Hemen txedira, txalo bero-bero bat, hauen zatere. Txapeldeketako sari banaketarekin. Sari banaketari ekingo diogu eta lehenik eta behin jantzi do...